Mugaldea, muga, Frantzia eta Espainia artekoa non den argi da, baina egun guziko bizian, herritarrek, batzuek bederen, ez dute zatiketa hori bizitzen ainitzentzat eskualde bera da bizi eremu naturala. Mugaz gaindiko harremanak sendotu behar direla diotelarik mugaz bialdetako erakundeak, Garapen Kontseiluak, Zedernagara Lur eta Euskal Herriko Unibertsitateak muga lur proiektua sortu dute. Helburua, gaur egun, zer dagoen aztertu, sakondu, herritarrek berek zer dioten jakiteko. Ta hori guzia lortzeko, topaketak antolatzen dituzte herri-zerri, hemen bezala, Saran. Zerbait ona baldin badu bizigaren eskualdean bizitzeak, da, pues, nahi izan ez gero, Frantziko gauza honak, Espainiako gauza honak eta Euskal Herriko gauza honak baditugula eskura, ez da? Eta orduan, badira zenbait mozkin endaian erosten ditugula, eta beste batzuk, pues, Irunen edo Beran ere bai, ez da? Bizikiten interesgarria izan da, bazen jendea bajanetik mintzatu dena, bere eguneroko arazoetaz, hainitzetan dula urteak dituzten arazoak. Medikuaren gana joateko, autoak erosi edo izenak emateko, zenbait ekimen edo erakundetan. Hainitzetan kesatzen gira mugaz, baina euskaldunek jakin dute beti muga hori baliatzen, alde batean gerra zenean bertzera joaiten adibidez, hemengo sarako baserri hainitz berdin ez ziren hain ederrak izanen muga ondoan izan ez balira, ez dugu orain japuzikinik aterako, baina horiek ere hola dira. Oso lehen interesa dela berezitasuna gaur egun dela mugarik ez dela, erraiten dugun bezala, ez dela gehiago mugarik, Europak batasunan sartu baigira eta batez ere Schengen espazioan eta mugarik ez dela egiten dugularik egan nahi du kontrol sistematikorik ez dela gehiago. Gero batzuetan, momentu batzuetan ohartzen gira muga bizik azkarki behiz hor dela. Oroz gainetik, bi estatuengatik COVID garaian muga gakotu zutelarik edo migrantean pasaia oztopatzen dutelarik. Mugaldeko herritarrainitzek ere zera diote, orain diru bera, euroa, gehienetan kontrolik ez lehen bezala loturakaatik txikitzenari. Bistanda bada muga etxia zelarik, bebazera diferentzial bat sortzen zuela horrek bi estatuen artekoa eta beraz likuko jendeak baliatzen zela diferentzia horretaz zerbait sortzeko eta horretan hageman bat sortzen zuen, adibide oberena da kontrabandoarena. Eta muga horrek entzeak alde batzuetan, be sortzen duz dela inbeste interes, hori alde batetik, megero uste dut ez dela ukatu behar ere estatu nazioen eragina, beti eta azkajagoa dela, eta beti eta egetxago dela egeferente kulturalak endaiak batek Pariseko batekin jubilago izaitea, iruindak batek Madrilerekin, ezinez eta endaia eta Irunen artean. Komunikazio aroan gara eta preseski komunikazio aroak eragiten ditu ere, beste sortzen ditu eta bultzatzen ditu, beste interes gune edo lerro edo esparru batzuk, eta hortaz homogeneizazio prozesu handi bada, bakoitzak baliatzen duen komunikazio esparru horretara. Eta harremanak sustatzeko partez komunikabide gehienek mugak indartzen dituztela diote mugaldeko herritarrek. Proiektu honekin ikusi nahi dugu Euskal Herrian muga horren bi aldetako parte guzian, ekialdeko partetik mendebaldeko oraino, Pirineotatik itsas bazterrera, ia zer nolako errealitatea bizi den egun. Helburu nagusia mugaldeko proiektua sortzea, molde pribatuan egiten diren praktikak hobe antolatzeko, topaketa gehiago eginen dute Hendaian apirilaren 11an eta 13an Amaiurren.